Bigarrengo platerekin hasteko prest, eta zein izango da? Engo du, joguran krematxo bat. Hori da, osagaiak izango dizkizuet. Jogur naturala, esne gaina, eta gelatina hostoak. Listo, Mikel, osagaiak izan ditut, eta oso ondo, azte dagoaz. lanerako prest, bai. Gelatinen, Hostoak, hori da, bai hartu eta bai uretan ladatzen, ezitatatzen. Hori da, bai. Onta bai hona. Gaur, esne gainakin bizkan azte, ezta? Bai. Hori, bizka. Gehiago urtutzeko, ezta? Bai, urtutzeko, bai. Hori india bi hundu eta hemen urtu. Bai. Hala. Bai. Azkarrazko, Bai. Honek emango dio gorputza, ezta? Bai, gorputza. Da, esaten zakona joguran zuerua, pixket gelditzeko pixka bat, gortu. Dana batin da, ez dio zean. Hemen kopatxoa botatzen honi, dutxeko da behian, utzi eskeo gelditzen da, pixka bat, horrela, zatartza mar gelditzen da. Gelatin pixka jak gortuta gelditzen da. Truko bat badak izuen, hori kentzeko, zerrin bada. Hau, zutatik kanpoa. Listo da, bai. Listo, ja. Hau. Hori da. Orain pixkat, ingo muntatu. Baina semi, hola asko ez, Mitxe. Bestela gor gelditzen da. Bai. Suabe, hori da. Hola. Gorputza eman, ezta? Arrotu pixka eta arrotu pixka, bai. Hori da, bai. Ez du gelditu behar, gorgorra, ez. Hola, ze, listo. Listo, Bale, eskarrezko, Zendu nola gelditzen den, horrela. Bale? Bai. Bale, ja behanekin, hola, nahaztu. Tengo jogurra bota. Beteloko jogurra. Betelokuak. Bai, oso goxoa dira, Oso goxo kaldia. Bai. Ikutzi jateko ere goxo askoak, ezta? Bai, pixka mika samarra dira, pixka mikatza puntua gabe. Azukrazko bota behar orduan. Ez, jogurra ere azukra etxa bota behar, Jogurra jamet da bezala. Bueno, orduan, zabore duen hartu ezkeo, basta gaixo, ezta? Niko, apaintzeko dazkoan gauza egin da, oso txukuna ditzen da, kapo txukuna. Postre... Osagaietan ez duzu azukrik ipini, Ez. Gozatu berzozarekin, Bestela postre gozo ez izango, ezta? Hau pixkat, bide puntua, bizitasun bat. Vale. Listo. Hori da. Hau bota dio. Hau askarra pixkor egiteko, ezta? Bai. Listo, horrela. Pixka gogortuko da. Bai. Tu ze puntu galitzen. Bai. Horrela. Hola, xe. Zela asko harratu dozkio, enpalago zuen eltzea jateko goza pixketola. Bueno. Erabili ditzak eta Bai, klaro. Hori da. Honekin laundu duzu. Eta listo. Poli egin gudu, Hori da, bai. Hora, zondo. Matxo du. Bai, gauz berdinekin erabili ezkero, listo. Ja eskera betetzeko da. Hori da, bai. Atara ez dugu... Zuzenian, horrela. Horrela, bale? Bai. Musan tankera, ezta? Ba, antzeko da, bai. Zuen nikoa jotetzeko, horrela txugun. Gure etxean, saltzen den postre gehientakoa da. Bai, zugarri, Hori. Zugarri. Bigarren noa gehiago beteko zu, ezta? Bai. Horrela. Askotan, asko janezkio eta postre gabe gelitziare tristia izaten da. Toruan askotan postre zaliak izaten da. Zoze ba ere, toko igutxi ere, baina harina ba ere atein, zozen, ez? Eta kaso betako zondo. Hola, xen. Bueno, Pixka gehiago, bai, bota pixka, batetik beste gehiago inda, listo. Bai, arreglatuko dugu. Bai. Listo, horrela. Antzeko parecido, ezta? Bai. Bale, resulta. Tanto bakendo. Hola, doktore. Horin papeltxo batekin. Horrekin. Gabi dugu. Hori barrutikan, bai. Listo, arte. Doktore asko, bai. Horin, toatxoia sartu, eta hostela. Pixka dutzi eta berala, Bale. Habek hementxen, oztuta, eta listo. Bai. Zartu. Oin piniko dugu hau, apainduko dugu oin. Apaindu, hori da. Mugurdiakin, mugurdiak, hori da. Asustak ere bai, galantak, Bai. Horrela.
menta mezuta, bai. Horrexen. Andere matza. Andere matza, xagarra guztu ditu. Soltatu. Kolore festa, ez da? Bai, hori hortzu du. Horrela. Eta gero betzatzea tostuak emango diola. Bai, xagarra. Eskura. Eskura, bai. Bitxak apaindu, Txini merdeu, bai, klaro. Txini merdeu. Txini ingo deu, hori zen. Gogoratzeko nun gabiltzan, azpetian gabiltza, Gipuzkoan, Hortxe, Loiola bidetikan oso gertu. Zenbat metro? 300 metro? Pixka gehiago, bai. Pixka gehiago? Bueno, baina zuzenean. Ba, zuzenean. Hori da, 2 metro. Hori da, galdu gabe. Bai, ez da galtzen nahi. Baina jateko telefonoen zenbakia da. Ez behatzi labiru, sorti bat, lau iru, bat bost. Hori da, basmane beti erreza erratu. Bai, jate txikia da, berroi lagun sartzen dira, eta, bueno, baspa ere deituta hobeto. Hobeto, lasaio. Eta hau... Hau meto gehiago. Baita, Hau kulisa, ez da? Bai, promozen kulisa, Mugurdiak zeatu, birrindu eta listo, ez da? Ura eta zuker pixkatekin baita, Bai, azura pixka bat. Pixka bat, hori da. Pentsatu barruan ez da makile bate, kanpotik ganba ere jarri, indar pixka. Rotoria, Roto oso polita. Biztera gota oso. Bai. Eta kio kopare berde, ekarri zuta. Hori da, behira, hau etxek izango dira, gaurko bigarrengo platera. Beti bezala, gure azken ikutuak ezan da, berela txine ingo dugu hauekin. Gelatina biguna esnegainarekin bat egin. Esnegaina pixka arrotu, jogurra eta gelatina nahaztu. Kopatxoa bete eta osgailura eraman. Kopatxoa, mugurdia, matz anderea, mazusta, menta ostoez eta mugurdi kulizarekin apaindu. Listo, Mikel, dazatzeko prest, txine inberdeu lehen da bizi, ez da? Azortu bai. Txin, zuen izenean, eta nola ez, azpeitiko, Mikel Uria, zure bezala izen edu jatetxiak? Bai, Mikel Uria. Mikel Uria, hori da? Berekin gaude eta jatetxiak ere bere izen berdina. Hori. Hori da, azpeitian. Azpeitian gaudean, este Loilako hiribirian, bosgarrenean, han gaude, este Loila onduan. Bai. Aga, zen muskoan. Galtzeko ezin da galdu. Hola, pixka beti gora alban naztu. Bai. Mugurdia, ez hau mazuta. Ze bisitasuna, Bueno, bagoar. Oso fresko, azken ungo hartuta listo, nahi. Zain gustora daude. Listo, gaurko egun amaitu dugu. Alkarrer ezautzen egia lanian, eta bihar berriz hemen izango gea ordu berdinean. Gogoratu beste aukera baba dezuela gure saio ikusteko. Eta nahieran, klikatu gure atarian, txorienen, eta listo, bertan zaudeten. Aurreko astekuak eta aste guzti honetan izango dian platerak, ezta? Hori da. Ondo izan, bihar arte bihar hemen berriz, Bihar hemen bai. Hemen dugu gea, plese gaina. Hori da. Pagoaz, aio. Bihar